Ni hitz egiten ator Fedibertsoari buruz, da sare soziala dira, baina beste balio batzutatik eta beste modu batean edo antolatuta. Argiakoak, hemen lehen izan diren laguna bek, atzo edo herenegun aurkeztu zuten liburu bat, ez gara neutralak, eta hor esaten dena da, nik ulertu duenak ati bentsat, oraindik ez dut irakurri liburua, baina kazetaritza ez dela eta ezin duela neutrala izan. Ni esaten dator, software eta teknologia ere ez dirala neutralak. Askotan entzun izan dugu, software eta teknologia orokorrean neutrala direla, erabilera dela, ona edo txarra dena. Baina nik neuk esaten nuen lehen, baina guen komentzitu naiz ez dela horrela. Azkenean, software bat edo dozein gauza sortzerakoan, hartze dituzun erabakiak diseinuan eta funtzionalidadean eta mugatzen dute eman diezaiokezun erabilera edo eragin zuzena daukate eman diezaiozuken erabileran. Azkenean, adibide tipiko esaten da bai, labana bat berez ez da txarra, ona edo txarra da, zuk emate jozun erabilera. Erabilezakezu fruta zuritzeko edo norbait erasotzeko. Azkenean, labana guztiak ere ez dira berdin jaioak, nola esateko. Daude laban kamutxa baino kamutxagoak eta beste batzu gerrarako labanak hasiera-hasieratik pentsatuta daudenak erasotzeko norbait. Eta orduan, laban kamuts batekin erasotu dezakezu norbait, baina nabaria da ez dagoela hortarako eginda. Orduan, teknologiarekin hori gertatzen den bezala, softwarea eta teknologia, softwarea ere helburu jakin batzuekin sortzen da. Sortzen dutenean garatzaileek edo atzean dauden jendeak helburu batzuekin dauzka buruan. Kasu batzutan izan daiteke erabiltzaileari zerbaiterako aukera ematea edo alduntzea, edo izan daiteke erabiltzaileen ordez erabiliak izatea. Edo pertsonak edo erabiliak, gero zuzenduko erabiltzailean zer hori. Orduan, erabiltzailea erdigunea jarri daiteke eta bere askatasuna errespetatu edo irabazia lehenetsi eta hortako erabiltzailea zukutu edo aldain leku guztiatik edo datu aldetik edo iragarkiak sartu alde guztietatik edo gauzak egiteko moduak eta modua daudela. Orduan, Fedibertsoa deitzen dugun hau da sare sozialen beste eredu bat. Orduan, Fedibertsoa hitza dator federazioa gehi unibertsoa. Azkenean dira, sare sozial desberdinak, baina elkarren artean federatuta daudenak edo elkarren artean interaktuatu dezaketenak. Eta dira, milaka komunitatez osatuta daude. Hau ulertzeko adibidez, Facebook bat dago, edo Twitter bat dago, baina Mastodon milaka daude. Ez dago autoritate zentral bat edo zerbitzari zentral bat. Komunitate bakoitzak bere zerbitzari dauka, baina ez da zerbait itxia, beste komunitatekin lotuta dago eta komunikatu zaitezke. Eta software librea denez, horrek norbere komunitatea sortzeko aukera ematen du. Sare sozial komertzialak versus Fedibertsoa edo. Sare sozial komertzialak, esan bezala, erabat zentralizatuta daude, eta Fedibertsoa berriz, elkarren artean konektatutako komunitatea daude. Sare sozial komertzialetan jabea du kontrol osoa, autoritate zentral badago, Fedibertsoan berriz, komunitate bakoitza buru jabea da, eta berak erabaki dezake moderazio arauak, edo bere balioen arabera lan egin dezake. Bera da, komunitate bakoitza buru jabea da. Zentralizatu esateak zentsurarako aukera ematen du. Adibidez, Twitterren duela gutxi, Kuba eta Venezuelatako agintari eta politikari kazetari batzuk kontua itxi zieten. Eta azkenean, Twitter bakarra dagoen, Twitterrek erabakitzea du ez zaituela hor nahi, ez zaude hor, eta ez dago besterik. Fedibertsoan berriz, beste milaka komunitate dauden, zu momentuan zauden komunitateak arazo baldin bakazu horiekin ere, beste komunitate batera joan zaitezke, eta ez duzu galtzen konexiori besteekin. Denak daude maila berean, ez dago autoritate zentral bat erabakitzen duena zein egon daiteken da zein ez. Bestea publizitatea da, sare sozial komertzialetan publizitatea saltzea edo da helburu nagusietakoa, Fedibertsoan orokorrean behintzat ez dago ez publizitaterik eta ez irabazi asmorik. Sare sozial komertzialetan helburua da erabilia da edo merkantzia bihurtzen da. Eta Fedibertsoan berriz beste ikuspuntu humanoa dago, ez da erabiltzailea, ez da produktua, da pertsona bezala edo gehiago tratatzen da. Sareen arkitektura dagokienez, hitz egin detena zentralizatua, federatua eta bar,
aspalditik datorren kontua da, 74an ja, Paul Baran honek, ikerlari honek, aztertu zituen sareen arkitekturak, eta 3 eredu edo berezi zituen. Zentralizatua, da lor ezkerrean dagona, dena daude konektatuta erdigune batera. Eta erdigune horrek izugarrizko botera dauka. Dezentralizatu izango litzake, erdigune asko daude. Eta bakoitza bere erabiltzailea dauzka, baina elkarren artean konektatuta daudenez, ez da zerbait itxi. Eta bestea, banatua litzake ez dago zerbitzarik. Denak maila bereko, bana harin pasako ditugu. Sare zentralizatuan, zerbitzuak izena dion bezala zentralizatuta daude, erabiltzaileak guztia leku berera konektatzen dira, eta orduan, instantzia horren, nodo horren jabea dena, kontrol osoa dauka, azpiegitura horrena. Eta beak erabaki dezake, dena. Azkenan, adibidea litzake, sare sozial ohikoak, Twitter, Facebook, Instagram, ohikoak. Gero, deszentralizatua edo federatua gaur egun deitzen zaiona, elkarren artean komunikatu daitezken hainbat distantzia daude. Ez dago erdigune bakar bat, erdigune asko daude. Eta denak maila berean daude. Distantzia bakoitza bere arauak ezartitzake. Orduan, adibidez, Fediversoan instantzia asko sortu dira, sare sozial ohikoetan, izan arrazismoak atikan, sexismoa, homofobia, transfobia, edozein arrazoikatikan baztertua, jazarriak zirenak, aurkitu dute babesgune babesela Fediversoan, sortu ezakete beraien instantzia propioa, eta hor araua beraie jartzen dituzte. Eta erabaki ezakete, honekin ez dugu, hau blokeatuko dugu, ze jazarpena egiten ari zaigu, edo beraien, aldundu egiten dira edo, eta kontrola bere esku edo dauka, instantzia bakoitzak. Eta adibide tipikoa, historikoa norbait esateko da, emaila. Baina bestea, gaur egungo Mastodon, Pixelfed, gero aipatuko dituten sare sozialak ere eredu hau jarraitze dute. Eta sare banatua da, ez dago erdigunerik. Azkenean paren arteko erlazioa dago. Hau adibideak izango litzake torrentak, eta bestea da, Tsunabi Demokratiken aplikazioan nik ulertu duanakatik behintzat, eredu hau jarraitzen du. Orduan, software librearena lehen Asier Lopezek aipatu du eta Xabierrek ere bai, 4 askatasunen inguruan oinarritzen da, nahi duztunerako erabiltzeko askatasuna, aztertu eta norbere beharretara egokitzekoa, softwarea kopiatu eta kopia banatzekoa, eta softwarea hobetu eta hobetutako bertsioa banatzeko askatasuna komunitatearen onerako. Eta Fedivertsoko proiektuak aipatuko ditudanak denak dira software librea. Fedivertsoko proiektuak daukatena da daude sare sozial eredu desberdinak, baina elkarren artean bateragarria dira. Daude adibidez mikroblogintza sare soziala, Mastodon da Pleroma, argazkienak Pixelfed, bideoena Peertube, blogetan Write Freely eta Plume eta hauek, baina WordPressek ere badauka ikusiko duen bezala aukera. Jatorriak. Ez da, guain azkeraldi honetan Mastodonekin eta zabalkundea handi xamarra izan du, baina lehenagoti dator. Hasiera batean uste, status.net, hau zela, 2010 garren hamarkaden hasieran edo, zabaltzen hasi zen, eta Euskal Herrian ere sortu ziren gutxienez bi instantzia. Status.blogsoviet.com eta status.manillar.es. Eta orduan ere, librezaleri esker, hasieratik euskeraz erabiltzitezken. Eta ikusita, jende izenak eta ezagunak egiten dira, ikusita, gaur egungo mikroblogging sare sozial baten antzekoa zen. Duela 10 urte edo. Mastodon da, gaur egun erakarrita, azkeneko 3 urteetan zabalkunde handi xamarra izan duen proiektu bat. Azkenean da, mikroblogging sare sozial bat, emezuek 500 karaktere izan ditzakete, irudiak, audioak, bideoak gehitu daitezke, eta berezgarrietakoa da, ez dagoela algoritmo izkutukorik erabakitzen duen zer ikusi nahi duzun, ez du zuregatik erabakitzen, mezuak ordena kronologikoan agertzen dira, eta ez dago beste izkutuko magiarik edo. Komunitate bakoitza bere mogiak edo ukitzazke, eta milaka instantzia daude. Azkenean da, ez dago Mastodon bakarra, daude milaka Mastodon. Eta euskeraz erabili daiteke librezaleri esker. Euskal Herrian, aldi berean, iaz udazken aldera, aldi berean bi instantzia edo bi Mastodon sortu ziren, nola baita esateko, mastodon.eus eta mastodon.jalgi.eus. Bien artean, 2000 erabiltzaile erregistratu baino gehiago dauzkate, eta
ez da bat bestearen aurka edo antzeko zerbait da, bat eta bestea. Elkarrekin bateko erabiltzailea bestekoekin komunikatu daitezke eta gainontzeko mundu osoko mastodon edo gainera beste zerbitzariekin ere bai. Eta nolabait esateko euskeran arnazgunea dira, instantzia bakoitzean denbora lerro lokalean edo euskera da nagusi, baina mundua irikia dira. Horrek ez du eragozten mundua inglesez, katalanez edo gazteleraz edo nahi duzun hizkuntzan bestekin komunikatzea. Mastodon.eu zen, sorrera batean ondu ginen, jendea interesak genuekana olako zerbaititeko Euskal Herrian, bildu ginen .es fundazioa, Azkue fundazioa, Iametza, Talaios Coop, Dina Hosting, laborategia.eus, interes horrekin ez zerbait egiteko. Baina gaur egon ja, sorrerako hortaz gain, badago dauneko komunidade bat. Inguru hortan erabiltzaileena edo bildu dena. Eta guain, udazkenean, datorren urtera begira, egin nahi duguna komunidade horrek hitza eman parte hartze prozesu baten bidez edo erabakietan parte izan dezaten. Azkenean beraien, gure zerbait da. Ez da hasieran sortu genuen ona edo da komunitatearen zerbait da. Pleroma da beste Mastodonen antzekoa, da hauren mikroblogintza da, bateragarria da Mastodonekin, Mastodonetik jarraitu itzazkezu Pleromakoak, kasu honetan badauzka bere bereizgarriak edo, mezuak modulen etxian pixka luzeagoa dira, 5.000 arte txapa handiagoak idatzi itzazkezu, barneko txat badauka, hau ez da horren handia proiektua, baina ere ehunka Pleroma daude. Eta Euskal Herrian bada instantzia txiki bat, pleroma.libretux.com, tarteka izeneko erabiltzaile sortu duna, eta berak eta beste erabiltzaile batzue proiektua euskarara itzuli zuten. Pixelfed, hau da argazkien sare sozial bat, argazki gintza, sare sozial bat edo. Nahiko berria da, urte bete pasatxo daukala uste proiektuak, Kanadar batek sortutakoa da, baina inguruan nuen komunitate sortzen hasi da, eta hasi dira instantziak edo sortzen. Instantzia da zerbitzari, Pixelfed desberdinak, eta daude munduan zehar daude 100 bat edo gutxienez bat daude. Euskal Herrian, Urtzi Odrezola, kodesintaseko garatzailea eta game erauntxia eta beste saltxe askotakoa, mantentzen den instantzia badago pixelfed.eus, eta honen Fedibertsoan parte nola den, beste saretan instinezkoa diren gauzak, adibidez Twitterretik ezin duzu jarraitu Instagrameko norbait edo alderantziz. Baina hemen bai, Pixelfedetik jarraitu itzazkezu Mastodoneko jendea eta Mastodonetik Pixelfedekoak bateragarria dira. Pentsatuta daude elkar ulertzeko eta elkar komunikatu alizateko naiz eta sare sozial desberdinak izan, eta proiektu desberdinak. Peertube, kontzeptu berdina da, baina eraman da bideoen, YouTube bat nolabait esateko, baina zure YouTubea sortu dezakezu, eta Fedibersoa ditugun horren parte da. Nik jarraitu ezaket Mastodonetik Peertubeko kanal bat, eta bideo berri bat publikatzen duen bakoitzean, niri Mastodonen tut bat balitz bezala, mezu bat bezala agertzen zait bideo horren informazioa. Eta nolabait esateko da RSS bat gutxi gora baina interaktiboa da. Nik Mastodonetikan bideo horri erantzun bat emate baiot, Peertubeko webgunean iruzkin bezala agertzen da. Osea, da bi aldetarako komunikazioa. Eta hau, gero erakutsiko dugu, beste berezgarritakoa da, P2P streaminga erabiltze dutela. Horri esker, zerbitzari txikiago batekin, gaizara zerbitzu emateko, bide zerbitzu emateko. Egiten duna da, hemen adibidez, katuak dauka nolabait esateko zerbitzaria, eta untxia eta txakurra ari dira bide hori ikusten. Baina, ohiko YouTubeen nolabait esateko, YouTubeen guztia konektatu beharko lukete YouTuberen zerbitzu zentralizatura. Hemen, untxia bideoa ikusten hasten den momentuak, txakurra bideo ikusten haste baldin bada, zerbitzaria zuzenean jasotzeaz gain, elkarren artean, torrent moduko ze batean, hasten dira, untxiak ikusita daukan bideo zatia, haste zaio bidaltzen txakurrari. Orduan horrek aukera ematen du zerbitzari kaskarrago batekin edo normalago batekin horrelako zerbitzu bat montatzeko. Ez dio hainbesteko lanik ematen, horrek karga kentzen dio zerbitzariai edo. Eta guen, gero erakutsiko izuet, tarte bat baldin badaukagu behintzat, montatu dugu Euskara Bilduako bideoak eta azkeneko 8 ediziotako bideoak eta biltzeko Peertube instantzia bat, eta gero erakutsiko izuet ikusteko zertaz ari garen. Gero, blogintza. Fedibertsoan badaude blogintzarako bideratutako sare sozialak ere. Writefield eta Plium hauek dira zuzenean
jaiotzetikan Fedibertsoko parte dira. Kontzeptu antzeko zerbait da. Zuk blog bat jarraitu ezakezu Mastodonetik edo Pleromatik edo beste saretatikan, eta sare horietan emateizkiozun erantzunak blogean iruzkin bezala agertzen dira, eta alderantziz. Daude sare sozial desberdinak elkarren artean elkarrekintza edo izan dezaketenak, interaktibitatea dukitzaketenak. Daude 200 bat instantzia edo. WordPress berez ez da Fedibertsoan parte, baina plugin bat garapenean dago orain, aukera ematen duena WordPress bihurtzeko Fedibertsoaren parte. Eta orduan, kontzeptu berdinen dezakezu. Nik jarraitu ezaket WordPress bateko egile bat, Mastodonetik edo Pleromatik edo zea, eta berak artikulu berri bat argitaratzen duenean, RSS bat bali bezala niri agertuko zait tut berri bat, eta horri emandako erantzunak WordPressen iruzkin bezala agertuko lirateke. Dago, elkarrekin artean konektatutako sareak dira nolabait ulertzeko eta deszentralizatuak. Oandik beta fasean dago, baina ibiligara proba batzuk egiten da nahiko ondo dabil. Erantzunekin eta arazo batzu daude, baina nik uste bide honetik doazela. Azkenean WordPress da, egunen laurden bat gutxinez bada munduan daudenena. Orduan, WordPress Fedibertsoaren parte bihurtzeko aukera ematea, aurrera paso handia litzateke. Izan azkar batean guztia. Oani nahi nuke proba bat, minutu bat baldin daukago, erakutsi nahi zuet, zer den benetako peer-to-peer bat, instantzia bat zer den. Adibidez, hau da, hemen daude, Euskara Bilduako azkeneko bideo guztiak, 8 urtetakoak, kanalka jarrita daude, hor daude guztiak, eta kontua da, nik jun naitekela, erabiltzaile honen kontura, kopiatu URL-a, etorri Mastodonera, bilatzailean sartu, eta aurkitu dit, Mastodoneko erabiltzailea baliz, baina hau da peer-to-peerko kontua. Euskara Bildua, abildua, peer-to-peer, euskaraldia.eus. Da, jarraitu ezaket, ja jarraitzen nahi naiz, peer-to-peerko kanal bat Mastodonetik. Izango litzake Twitterretikan jarraitzea YouTubeko kanal bat. Ezinezkoa dena era bat, eta nik ez dut uste gertatuko banik, ez duten nahi dutena da, zu beraien nitxoan edo beraien siloan edo sartuta gelditzea, eta hortik ez irteta. Eta hau berriz dago hasieratik pentsatuta elkarren artean interakzioak izateko. Eta orduan erabiltzaile honetan, agertzea ezkit argitaratu ditugun bideo guztiak tut bezala. Eta nik hauetako bati erantzute badiot, adibidez honi, bestea. Odeia ez da existitzen. Adibidez idazteko da, beste norbaiten, beste norbaiten ordenagailua da. Bidali emate dutenean, hemen bertan, Mastodonen bertan dago erantzun bezala, erantzun bezala, baina jute banez berriz peer-to-peera, bideo hortara. Hemen, gauza kontu.